zelako bazioa. Gabonen ostean Donostiara joan ginen. Urtarrilak 19ko gaua zen. Dendon! Gau, arratsaldeko 8:00, Bulebarreko kioskoan onik erote eta Pantore Binturren zer dira tambor hotz hauek? Tamborra da! Donostiako egunik handiena gaur honetan hiri guztia ateratzen da kalera festa zoragarria ospatzea. Zein interesgarria! Parte hartu beharko nuke. Zinezko da, Donostiarren festa da, oso bereziak dira gauza honetan. Tontokeriak. Aizu, mesedez, egon, galderatxo bat bakarrik. Egon, mesedez, utzi... Golpe dikupela makiak, gora golpe bat ainak. Golpe dikupela makiak utzatu. Parka! Me cago en la concha, erritmoa galdu du! Zer nahi duzu? Ensalada mistoa eta txitxarroa plantzan. Barkatu. Oso errez jarri... Barkatu, Bilbokoa nahi. Inor ez da perfektua. Eta zuen tradizio eder hau ulertu nahi nuke, bai. Ulertu? Ja, bai, zertan ari zarete. Tamborra etortzen. Ja, bai, hori ikusten dut, baina festa berez noiz hasten da. Hau da, festa! Damborra jotzea? Bai! Kupel batekin? Bai! Sukaldari jantzi? Bai! Gau osoan zean? Eta biharko egun osoan! Ja, baina zergaitik? Tamborrada delako! Baina arrazoien bat egongo da, ez da? Bai, bueno, historia handia dago guztien atzean. Ba ez da bino zondo. Dirudienez izurrite bat egon zen. Eta gero Donostiarra zuten. Sukaldari? Ingelesek! Ja, sukaldari ingelesek. Soldadu ingelesek! Soldadu sukaldari ingelesek. Adarra jotzen ari zara. Ez, barkatu, zuen festa zoragarri hau ulertu nahi dut besterik gabe. Orduan izurrite bat egon zen. Eta Donostia erre zuten, ingelesek, soldadu ingelesek, ondo. Eta gero, zer gertatu? Ez da nipaneba, bazoa itzaliko zuten? Ingelesek. Donostiarrek! Donostiako sukaldari. Ez! Donostiako tamborlar. Ez! Duan nork itzali zuen zua. Donostiako zuitzaliak itzaliko zuten, joder! Ja, baina, orduan, ez dauka zentzurik. Ekamen elkursan, nola ez? Izurrite bat egon zen, eta gero Donostiarre zuten soldadu ingelesek, eta gero Donostiako zuitzaliak zua itzali zuten, eta horregatik sukaldari gazten gara, eta tamborra jotzen dugu kupe batekin. Ez dut ulertzen. Donostiarra bazina ulertuko zenuke. Bueno, baina zuek divertitzen zarete, ezta? Divertitu? Ez. Zuri divertigarria iruditzen zaizu 14 ordu zenotea kolpenik upera makillako egun ez naiz gauez, eurikan naiz euskipean, heriotzak banandu arte! Niri ez, baina Donostiarra banitz. Ezagutzen dituta guaino tortura gozoa. Bueno, orduan zergatik egiten duzue? Ekamen laku dio, baizurrite bat egon zelako, eta gero Donostiarra zutelako soldadu ingelesek, eta gero Donostiako zuitzaileak zua itzali zutelako, eta orduan gu sukaldari jazten gara. Lasai. Hau absurdoa da. Lasai. Donostiarra zara, egunen batean ulertuko duzu. Nora noa, zertarako etorri naiz mundura. Lasai. Martxan hasi dira bere. Bai. Eta nik ez daukanez gogorik ezintan. Babak dauzkat eskuetan. Egarrik nahi, loguren nahi, etxera joan nahi. Baina arraigu behar duzu. Baina zerga. Nola zergaitik Donostiarra zarelako. Eta? Nola eta? Izurrite bat egon zen eta Donostia errezuten soldadu ingelesen. Gero Donostiako zuitzaileak zua amatatu zuten eta horrezegatik zuek sukaldari txartzen zarete eta damborra jotzen duzue kupel batekin. Egia da! Donostia behar zaitu. Animo soldadu zera zuitzaile, zera damborlari, zera sukaldari. Dena delakoa, animo! Horra da mundua, hau da zerua, horra zeden gure Donostia. Hirietako
herrietako jaiak eta kultura. Ze interesgarria.